Vale, pues primeran, eskerrik asko hemen egoteagatik eta zuen denbora eskaintzagatik. Ni Elena Txetien naiz, orain dela urte asko arte ederra ikasi nuen, eta gratuan espezialitatea lizentziatua naiz. Gratua nire lehen pasion da. Eta bigarrena hezkuntza da. Horregatik hemen nago zuekin. Generoaz hitz egiteko konbidatu berezi bat genuela programatuta, baina ustekabeko bat izan du eta ezin izan da konektatu. Asko sentitzen dugu. Pero bueno, hasiko gara. Segurazki ez dut uste zer berri izango dudanik, baina uste dut beti dela ona geure burua freskatzea, gure hezkuntzak behar duen espiritu berrintzailearen parte garela gogoratzea. STEAM metodologiari buruz hitz egingo dugu. Bereziki arteak STEAM metodologian duen garrantziak. Eta amaitzeko arteari eta teknologiari buruzko proiektuen adibide batzuk ikusiko ditugu. Hezkuntza inklusiboa STEAM eta generoari buruz ere hitz egingo dugu. Gutxi gora bera horrela izango da aurkezpena. Gustako zaizuela, espero dut. Orain fitxa didaktikoa ikusiko ditugu. Zuen materiala da plataforman ikusteko. Lehenik eta behin, azpimarratuko nahi nuke nire ustez sormenak hezkuntzan duen garrantzia. Ez bakarrik arlo artistikoan, sentsibilitatea eta trebetasun plastikoa garatzeko, baita erabakitzaileak izaten ikasteko ere. Ez dugu ahaztu behar sormen bide horrek gauzak egiteko dugun modu naturalera garamatzala. Pertsona bakoitzaren bakarra baita. Harekin konektatzen bagara dena errezagoa da. Eta nire erreza hitza asko gustatzen zait. Gu geu izaten laguntzez gain, gure beritasuna garatzen laguntzen digu. Azken urte hauetan asko hitz egiten da STEAM hezkuntzaz. Disiplinak, zientzia, teknologia, ingineritza, artea eta matematika. Uztartzearen eta aliantzak sortzearen garrantziagatik. Hezkuntzak interaktiboa eta integrala bat sortzeko, proiektuetan oinarritua, praktikan ikasteko. Esperientzia, ikertzea, deskubritzea, hitz asko agertzen dira. Hala nola, pentsamendu kritikoa, arazoak, konpontzea, lankidetza, talde lana, sormena, berrikuntza, alfabetatze digitala, komunikazioa trebetasun eta abar garatzea. Hezkuntza personalizatua, malgua eta etengabeko ebaluazioa sortzeko. Lan munduarekin benetako lotura sortzen duena. Hitz guztiak hezkuntza kalitatezko sortzeko gakoa dira. Arteak STEAM metodologiari ematen dion gauzetako bat estetika da. Proiektua diseinatzeko eta aurketzeko kontzeptu modu argian azaltzen laguntzen duen komunikazioa bisuala bat eskainiz. Arteak sormena eta pentsamentu berritzailea, interpretazio estetikoa eta funtzionala, audiarazpenaren eta autoestimaren sustapena, ikus komunikazioa, disiplinartekotasuna, giza aniztasuna, motivazioa eta parte hartzea, trebetasun artistikoen garapena, pentsamendu kritikoa eta hausnarketa eskaintzen ditu. Orain, artearekin lotutako STEAM proiektuen adibidez batzuk aztertuko ditugu. Zuen proiektuetarako ideiak emateko. Lehenengo, proiektua instalazio interaktibo bat sortzean datza. Argiarekin eta egituarekin lan eginez. Zirkuito sensorial oso ekargarri bat sor daiteke. Testurak, soinuak eta usainak ere gehi dakizkioke. Zentzumena garratzeko instalazio bat sortu. Proiektu polita da, ikasgelan irudimenaren egiteko, eta ez da baliabide askorik behar. Hau ideia bat da. Bigarrena, personalki oso gustoko dudana, naturan instalazioa artistiko bat sortzean datza. Mugimendu artistikoen horren lan hartu izena. Naturarekiko lotura lantzen dugu, ingurune naturalekin lotutako matematika, eta, uniberso matematikoa da, ezta? Eta hau proiektu oso polita da, nire ustez.
Baita, argazki gintzaren erabilera eta gehitu daiteke eta egindako lanekin erakusketa bat sortzeko erronka ere. Eta hirugarrena, gai zientifikoa batekin antzeslan bat sortzea. Istorio bat, mezu bat, pertsonai batzuk, gidoi bat, jantziak, eszenografia bat, sortzea. Nire ustez oso proiektu interesgarria da, idazketa sortzailea, adierazpena, jendaurren hitz egitea, tebeakizun plastikoa, eta auto ezagutza lantzen direlako. Oso proiektu sortzailea da. Eta horrela ikastolan antzerkia egiten dut horrekin. Eta, bueno, nire ustez oso polita da. Oso aberastasuna. Eta zuen proiektaturako lehen ideiak sortzeko balio diesazueke. Erronka daukazue. Ideiak baliagarri izango zaizkizuela, espero dut. Eta amaitzeko, pues, Einstein esaldi ezagun bat, la creatividad es la inteligencia divirtiéndose. Eta ja, orain, pues, STEAM eta genero hitz egingo dugu. Ikasketetan oso presente dagoen gai da. Hezkuntza ingurune inklusiboa sortzea eta historikoki disiplina horietan egon diren genero arrakalak jorratzea. Matematika, ingeniaritza, zientzia, teknologia, artea. Oso garrantzitsua da gizartean dauden genero desberdintasunei buruz sentsibilitatea eta kontzientziatzea eta STEAM historian zehar emakumeak egindako eskarpen guztiei buruz hitz egitea. Eredu femeninoak txertatuz STEAM lanbideetan. Funtsezko da ikastetxetan genero estereotipoak betikotzea eragozten duen giro inklusiboa sortzea. Ikaslei guztien lorpenak anintzatestea eta berdin ospatzea. Genero berdintasuna sustatzen duten ekitaldiak eta jarduerak antolatzea. Lan ekipamendu homogeneoa sortzea dira gomendietako batzuk. Horrela guztion artean etorkizun inklusiboa eta bidezkoa sortuko dugu gizartean. Goazen adibidearen batekin. Adibidez, emakumeen historia zehar egindako lan profesionala islatzen proiektua. A priori, proiektu klasikoa baten itxura izan dezake, baina beti emandakioke ukitu berritzaile bat. Talde lana sortuko dute, historian zehar beren ibilbide profesionalean, gauza lilugarriak lortu dituzten, emakumea zientziariei ikusgarritasuna emateko. Informazio horrekin, aurkezpen digital bat edo bideo bat dezakete, beren inguruko emakumeak ere izan ditzakete lorpen profesionalengatik, ausardiagatik, indarragatik, bihotzagatik, miresten dituztenak. Informazio horrekin, guztiarekin, taldean emakume zientzialariei buruzko performance bat agian, bat sor dezakete historian zehar. Eta ja gero banaka, emakume horietako baten bizitza kontatzen duen liburu edo eguneroko formatu bat sor dezakete, liburu artistikoa. Sormena eta beretasun plastikoa garatuz. Marrazkia, pintura, kolas eta bar erabiltzea. Horrekin guztiarekin erakusketa bat sor dezaketen ikastetxean. Hau da, adibidez bat. Eta gero agian beste bat, genero arrakarari buruzko ikerketa STEAM-en. Aldatu behar den errealitate bat ikusarazteko proiektua. Proiektu honen genero arrakala ikertzea eskatzen du. Datuak biltzea, inkesta egitea eta horrekin guztiarekin eztabaida sortzeko erakusketa gune bat sortzea. Mahai inguruko bat ere bai, eta garai buruz hitz egiten duten garrantzitsuak irtenbideak proposatzera konbidatu. Hau nire ustez oso interesgarria da, errealitatea ikusteko. Eta gero ja, hau da